Memoria baten alaba naiz. Memoria baten alaba naiz eta denbora eta espazioa bereizten ez diren aldi batetik idazten ari naiz. Iragana, oraina eta etorkizuna denbora berean diren eta bat egiten duten ez leku batetik. Memoriak eta irudimenak bat egiten duten sorlekutik. Let me fly away with you. Maitasunaren eta gizarte arauen izenean, isilarazi eta kaltegabe bihurturiko amarik gabeko alabak. Amatasuna lapurtu dieten emakumeen alabak. And wild as a wind. Gainetik kentzeko bultza egin eta askatzean bainugelara altxatu da Matilde. Hatzak alura eraman ditu. Hankartea minbera dauka. Hazi eta odol hondarrak garbitzean negarrari eman dio saminki, zotina eskuoial batean isilduz. Segundok ondo aldagoen galdetu dio. Ez du negarrez ari dela jakiterik nahi, eta hotxean ikarari gabe erantzun dio itzaldezala atzera argia. Kuleroak eta bularretakoa jantzi eta kamisoiaren botoiak goraino lotu ditu. Ilea txukundu eta hautsak eman ditu aurpegian. Senarrak ez du ez orain, ez inoiz humilatuta ikusiko. Ohera itzuli da, gertaturikoa sekula jaso ez balitz bezala. Ezkontzako egin beharra zen eta kunplitu du. Hiru emakume, nor bere ama bilatzen eta ukatzen. Bata bestearen baitan harrapatutako hiru matrioska. Familia baten zirkulazio sistema bat, nun zainetatik batera eta bestera isurtzen den odola, hiru belaunalditan zehar. Matilde Etxaluze Txibite, Teresa Bilagude Etxaluze, Amaia Galparsoro Bilagude. Emakume hauek irudikatuz, neure burua irudikatu nahi izan dut, dagoeneko epaitu gabe. Niregan bizi dira, elkarri lotuta, eta azaleratzen dira bereizi gabe gogoaren arabera. Solicitan madrinas de guerra. Soldado Martín Aramendia. Rogamos a las señoritas que deseen amadrinar al solicitante se dirijan a nuestro periódico, desde donde enviaremos sus cartas al lugar de destino de sus amadrinados. Dirección, nombre del solicitante con el día de la fecha de aparición en nuestro diario y la indicación, para madrinas de guerra. Zamora, 24. konpainia, 2. estafeta. Martin Aramendia naiz, 21 urte ditut eta Ailegi izeneko herri txiki batekoa naiz. Asko postu naiz zure gutuna jasotzean. Tropakide batzuek animatu ninduten iragarkia jartzera eta ez naiz damutzen. Atrebentzia handia ez bada, bidaliko aldiazu zure argazkiren bat? Historia honetako gizon emakume guztiak, beren garai eta bizi baldintzen ispilu dira. Horregatik, zehaztasunez eman ditut aditzera beren bizialdien urteak, hilabeteak eta egunak. 1941 urtean hasi eta oraintsu arte Iruñeko familia baten historia kontatzen digun nobelak. 3 belaunalditan zehar 3 emakumeren bitartez. Matilde, Teresa eta Amaia. Unean uneko modak, gertakariak eta bizimoduak pasatzen dira ispilu ibiltari baten aurretik. Gizartearen tenkak, borrokak eta aldaketak ageri dira kronika bizi honetan. Historia handiaren gainetik ordea, hainbat jenderen historiak ezagutuko ditugu. Etxaluzetarrenak, baina baita haien aide, neskame, lagun eta etsaienak ere.
Ez dago adierazpenaz bestelako denborarik, eta testu guztiak daude orain eta hemen idatzita, dio Roland Barthes pentsalari eta idazleak. Hala ere, denbora eta leku jakin batean sortuak dira guztiak. Hauek dira, liburuaren gibel solasa idatzi dudaneko denboraren eta espazioaren koordenatuak. 2020 urteko apirila, koronavirusaren krisiak ezarritako larrialdiaren ondorioz etxean itxita. Gogoa aske.